Juan Cruz adunan jaioa, bertan bizi da, baserri eder batean, ondala 60 urte. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle lanetan erretiratu berri, baina ondiokan be badauka lotura bat unibertsitatearekin eta hain zuzen Mikel Laboa katedraren zuzendaria da, gaur egun. Bueno, bain laguntzaile. Juan Cruz idazle, esango nuke humanismoaren eredu garbi badala, gizon jakintsua baita eta eremu askotan ibilitakoa da, itzulpengintza, poesia, helduen literatura jorratu du, batez ere haur eta gazte literatura, eta hor da nik esango nuke Euskal Herriko idazlerik emankorrena, oparoena. Erdi Aroan kokatuta dago historia hau, eta berak esan zidan, giro berberean kokatzen diela idatzitako bere bi liburu hauek, Bagdadeko aurpegiak, gaur egungo Bagdad hiria agertzen da bertan, eta Erdi Aroko Bagdad. Eta, bueno, ondala urte batzuk idatzitakoa, gazteentzako novela interesgarri bada, Antso Lizarra ere, hau Nafarro Arzaga templario baten historia da, eta azkenik Artur Erregearen heriotzaren anonimoaren itzulpena berak eginda dago. Orduen, bueno, giro berberean kokatutako 3 historia hauek, ze bibliografia benetan, ez dakit, abarka ezina da, horriak eta horriak beteko benituzke. Juan Cruz gustora ibiltzen da hitzak neurtzen, hitzekin jolasten eta irakurlea limurtzen. Eta oraindik irakurrita ez badaukazu historia hau, animatuko zaitxuet irakurtzera, eta, bueno, en fin, historia interesgarria da, eta, bueno, irakurterreza eta oso harina. Eta gero gure herriaz gain, inguruko herri gehienak agertzen dira, Aramaitxo, Bergara, Oñati. Arantxa Otadui, mondragoetarra da, arrazaldearra baino, mondragoetarra bera. Hainbat ikasketa eta lanetan zaindua ere, Euskal Herriko Unibertsitateko artearen historia ikasketak ditu, baina baita 2 master ere, artxibistika eta gaur egungo historia. Ikerlaria ere bada, adibidez, ondo aztertu du 15 eta 16 mendeeko Arrasate. Pedro Biteri filantropoaren bizitza ere ikertu du. Bere tesina adibidez San Francisco komentuaren historia aztertu zuen, etxe hau, hain zuzen ere. 10 urtetako lana, esan du berak, eta honez gaiztua baita, aldi berean. Paper artean ibiltzea gustoko du, baina baita induzketa, prospekzio eta ez dakinik zenbatko baskulotan sartuta ere ibilitakoa zara. Debagoiena ondo baino beto ezagutzen du Arantxak, eta aurreko belaunaldien sekretuak ere ondotxo ezagutzen ditu. Gaur egun turismo eremuan lan egiten du, gure Bailarako bisitariei ondarea erakusten eta kalidadezko edukiak ematen, ez? Bueno, plazer handia da, 2 pertsona jakintsu hauek hemen egotea, zuekin, eta aprobetxau eta galdera asko egin. Galdetzen du, Juan Cruzek danok euskalduna garen? Bai, euskalduna garen. Orduan ez dago itzuli darrik. Mila esker aurkezpenagatik, eta mila esker Arantzari laguntza paregabegatik. Gozada bat da, berarekin bateran jardutea. Pixka bat, igual novelaren ari batzuk esango ditut, eta gero ja sartuko gara elkarrezketa batean. Orduan, bueno, azteko azaldu du nola nondik datorren zaletasuna, eta horrez nahi izan. Zera, asuneko nahiko garbi utzi du, nondik datorren pixka bat Erdi Aroko zaletasuna ez. Baina, preseski zergatik Arrasateren erreketa zergatik garai hori. Hor
sartu nintzenean, ikusi nuen gure herriaren, Euskal Herriaren historiaren simbolo bat dela erreketa hori. Garbi ikusi nuen, eta 300 urteko elkarriltze bi bando, baina gero bandoan barrenian ere batzuetan elkar hiltze horren izera, bando izaera hori, 300 urteko gatazka, nola izan zuen azkenean amaiera ikaragarria, bomba atomiko bat bota balute bezala garai hartarako. Erreketa eta sodotsua izan zen. Eta aldi berean horrek beste garai bat zabaldu zuen. Horra amaitzen da erdiaroa, praktikoki, eta beste aire batzuk. Eta novelaren amaieran esaten da badira beste munduak. Garai hartan ja hasia zegoen, italian errenazimendua, eta zabaltzen hasi zen pixkanaka, hortik urte batzuetara Garribai agertuko zaigu, beste aire batzuekin gurean, eta beste burgoek, hiriek indar hartuko dute aro modernoa hastera doa. Baina aro modernoa hasten da bombazo batekin Euskal Herrian. Gero bestetik hori ikusi eta nola zegoen tartean bakezale jende bat. Eta hori dokumentu, nik lehendik ezagutzen nuenaz, ez nekien hainbeste pixka zantzu batzuk, baina sartu nintzen da, hemen San Vicente Ferrer izan zela sarmoi bat ematen, eta gaina kofradia bat sortu zela, emakumeek, batez ere, emakumeek eta paiz batzuk eta bat, kofradia bat sortu zela, eta bakegintzan aritu zirela. Alegia, gure historia, Arestiko historia honek, duela gutxiko historian, gertatu den zerbait, eta oraindik ere, azkeneko zantzuak ikusten ari garen zerbait ez, antzekotasun ikaragarri ikusi nion. Eta batez ere hori ez, orduan bake bila dabiltzan horiek gatazka hortan nola kokatzen diren eta zer sufritzen duten. Egoera horretan, nik historia baino gehiago, eta asunek esan dugu, fikzioa egin dut. Alegia, egoera, benetakoa da, historia badago, 1848, urte horiek. Baina hor, personaiak gatazka horretan ibiltzen dira, horiek asmatuak dira. Antza handia dute, honekin da, arekin da horrekin, baina asmatuak dira. Eta zer nahi izan dut nik hor? Imaginatu, guk historikoki eta badakigu zer gertatu zen, baina nik pentsatu, eta zer sentitzen zuten? Hori egiten zutenek, eta hori nozitzen zutenek, egin eta nozitu gaina, zer sentitzen zuten? Hori izan da nire galdera, eta horri erantzun nahi izan diot personaia batzuen bidez. Nola maite mintzen ziren, nola sofritzen zuten, ze ilusio zeuzkaten. Hor, bi borrokalari nagusiak, Gebarakoa eta Aramaiokoa, Gebarakoa letratua da, ikasia da, baina borrokan besteak bezain odoltzalea, baina bat ditu momentu batzuk, fraile bat bezala bihurtzen denak eta eta kontraesan batean dago ez, bere irakurketek beste gauza batzuek beste modu batera izatera bultzatzen dute, baina gero sartzen da, gatazkan da, egiten du, egin behar duela uste du, eta atera egiten zaioz, beste abezen odoltsua da. Eta beste astapotroa, Aramaion, astapotro bat da, oso violentua, baina hark ere momentu batzuetan, egoera batzuetan, tortzen zaio, hartzain baten esanen gatik eta bat, biguntzen zaio bihotz, gero berriz ere gertaerak eramaten dute, orduan hori bilatu nahi izan dute zean. Orduan, 3 zati ditu novelak. Batetik, zera jarri diot Mondragoen, alegia Mondragoe garai hartan leku aberatsa zen, hemen egiten zen Europako
metalurgiarik finena. Hemengo gurniak aguantatzen omen zituen 7 beroaldi, templatu egiten zen 7 aldiz, eta Europakoa 2-3 gehienera esaten zuten. Orduan, hemengo altzairua zen, zora honenetakoa leku aberatsa zen, eta orduan hau hemen interes handiak zauden, interes ekonomiko handiak zauden baita ere, ez bakarrik banduen arteko mendekuak eta zuk hilduzu hautan hilko hori bai, baina gainera interes ekonomiko bortitzak zauden. Orduan hori Mondragoen nahi, pastela handia zen. Gero bigarrena amodioa lege. Ezaguna da, duela 19. mende arte, ezkontza erabili da operazio ekonomiko bat zen, familientzat. Eta hemen, operazio ekonomiko, politiko, eta bere zera guztiekin, ez? Horren ondorioak ikusia, zen, egoera hortan ere amodioa agertzen da, eta amodioak gauza asko hausten ditu, eta okerreratzen edo onbideratzen, ez? Hor, badaude bi inude, niretzat, ez dute paper handirik izan, baina jarri nahi izan ditut bi inude, umeak zentzen dituzten, bi bandoetan, eta seinale batzuk utzi ditut, sorgintzarekin lotura duten bi emakume. Garai hartan, errepresio bortitza orain dikan hasi gabe zegoen, hor, iparaldetik dator hori erakutsiko diena, eta holako zantzu batzuk ere geratu dira hor, eta badute, umeak jaiotzen direnak, elkarrenak direla esateko, seinale batzuetan, eta alegia sorgin kultura bat, eta zeiten da, agertzen da. Eta gero hirugarrena Mondrago edabenak, hemen borroka, Mondrago erretzera iristen den azken borroka da, ez? Esaera da Aramaio dabenak ez Lemaio. Aramaio daukanak ez du emango. Orduan, ez Lemaio hori da gure euskal egoskorkeriaren simbolo bat. Eta nik ez dute amore emango. Nik horrela interpretatu dut hemen. Hori armarrietan eta agertzen da oraindik. Eta esaera da Aramaio dabenak ez Lemaio. Nik gero Mondrago dabenak ez Lemaio. Bakoitzak helduko dio, eta hor amaituko da pixka bat, txikiketa batean, eta hor gertara historiko batzuk ere esan ekarri ditut personaien arabera. Bergaratik etorri zirela, eta hori pixka bat kontatzen da testuetan eta nik horko personaiek antolatzen dute, nik inventatu egin dut nola egiten duten, baina handik etorri dira, eta gero beste batzuk, adibidez, Lazkaoko jaunaren kontu hori testuetan agertzen da, dokumentuetan da agertzen da, baina noski hori ere pixka bat novelara ekarrita dago, gero Lazkaoko jaunaren etxea erretzera eta hango jendea hiltzera joan zirela, hori dokumentatu dago, eta Lazkaokoak justu ies egin zuela, eta zean itxaron zuela, Azpeitin itxaron ziela, gero Ganboatarrei, eta han zehatu zituztela, eta asko hil, eta hori dokumentu. Baina, hori ere gertatzen da novelaren harira. Hori hartu aitzakitza, eta novelaren modura kontatzen da. Hori da pixka bat novelaren laburpentsua edo nondik nora sortu eta nondik nora ibilen. Oinarrian dago balada, Arrasateren erreketaren balada. Jarri dut zati bat, oso balada luzea da eta gaina pixka bat oso komplikatua da hizkuntza aldetik, eta jarri dut zatitxo bat pixka bat adierazgarriena, representatiboena edo jarri dut. Eta gero erderako bertsioan itzulita dago, erabili dut Arriola Bengoaren itzulpena, horrek Arriola Bengoak egin zuen itzulpen nahiko literala egin zuen, hau hartzen du eta hau esan nahi, filologikoa egin zuen. Eta gero nik hori hartu oinarritan, pixka bat literatur jantzia eman dio, pixka bat koxatu bezala egiten, baina oinarrian hori dago. Zehaztasun handiarekin egindako itzulpena da.
hori da, zera, liburuaren oinarri bat, eta bestea, literaturan, omenaldi gaina keinua daude liburuan etengabe, zera Jon Etxeidegi. Jon Etxeidegi izan da, euskal literaturan, literatura historikoa egin duten niretzat onenetako bat, edo agian onena. Nik behintzat gaztetan erroz irakurri nituenaren liburuak, 20 urtekin, hemen Gorrotoa Legeren oihartzunak daude. Gaina, nik jarri dut Amodioa Lege esaten dudanean, Garxot, hemengo personaia nagusia, Garxot, deskribapen inspiratuta dago, Baraxuengo tantaia, Gorrotoa Legen agertzen den personaian inspiratu dago. Hemengoa komikoa da. Gaina, gizon onkote bat da, hasta potro samarra, onkote bat, eta ura gaizko bazen. Baina handik datorriturria. Orduan, Jon Etxeide hor dago. Eta gero beste balada batzuen oihartzunak, edo Garibai bildutako esaera zahar batzuk, eta hor agertzen diren, erdiaroko tradizioko esaera batzuk eta agertzen. Joanikot, egidak ipurdian pot, eta horrelakoak. Gainean azpian lurrotzak zera batzuk erabili ditut, testu zaharretakoak hor harira etorri diren. Pixka bat girotu eta gaina oihartzunak sortzeko. Baladen oihartzunak etengabe. Eta beste, Jon Etxeidek egin zuen begitruk, ere beste zera, Agramundaren eta Beamundaren arteko gatazka zean, Nafarroan, Oinaz eta Ganboak Nafarroan ziren, Agramundarrak da, Nafarroa, iparraldea ere Nafarroa zelako garaiatan, horiek jartzen ditu iparraldean, Nafarroako eta horren oihartzun batzuk ere bat, begitruk zan, zera bere novelatxo txiki bat. Eta hori izan da pixka bat oinarria. Baina Arantxali emango dio hitza eta berak nahi duen lekutik jongo bera. Ni egia esan gomendatzen dut liburua asko, inguruko gazti eskoletan irakurtzeko historioa da, ez da historia, baina historia asko da liburu honetan. Eta nik somatu dutena da, azuk esaten duzuna, ez da? Ixea 300 urtetako gerra zibil gogor hori, nik lehen komentatu dut, beti lotu dut bandoen guda izaera ekonomiko batekin. Eta zuk berriz lotzen duzu Amodioa eta Mendekuarekin. Eta niretako hori zen da, ikuspuntu berri bat, ez da? Ez dakigu agertuko dan sekula gutunen bat erolako zerbait gordetzen da bena, baina momentuz, ni beti lotu dut Arrasateko kasuan altzairuaren eta burdinaren kontrolarekin, burdinetik jasotzen ziren zergetatik, ez da? Zeinek kudeatuko dau zergen irabazi hori, norendako izango da udalatxeko pastela, eta baina alatabe, bai ikusten da ze garrantzi daukan 15. mendeko emakumea, eta hemen Amandaran egon die oso emakume importantia. Oso ondo jasotzen da baitxa bakezaletasun hori badauela, irizpide bakiakin ikusten ari diela beste gizarte berri bat sortzeko aukera, mundura zabaltzeko, Inglaterrara bidaiatzeko. Eta Inglaterrarekin negozioak egiteko, ez? Zuk esaten duzu, ez? Toiez mundu oniriko batera. Aitzaki horrekin eramaten ditu personaiak Inglaterrara. Eta aprobetxatzen dut hori zera denbora mitiko batean sartzeko. Ez da norbaitek hartuko batek izan zen, baina hori ez da posible 1800 ez, baina beste denbora batea joan da. Horregatik eraman ditut, urrunea hori literaturako baliabide bat askotan erabiltzen. Urrundu eta denbora beste bat, zuk denbora hori libre bezala dukazu. Eta sartu dut Artur Erregearen zikloan.
Artur Erregearen zikloa historikoki hori ere ez dago seguru, baina 8. 9. mendeko kontuak omen diren erromatarrekin alde egin eta gero oraindik Inglaterra sortu gabeko garaikoak, baina azken batean Artur Erregearen zikloa da Erdi Aroko zalduneriaren zikloa Cervantesekin amaitzen den. Cervantesek horri parra egiten dio eta hor amaitzen da, ez pixka bat, baina ordu arte garatu zen beste denbora literario bat garatu zen. Eta personaiak literarioak eta orduan mitikoak ez. Horra, zergatik sartu dut hor? Pixka bat nik topatzen nuen giroa, historia zartzeko, gorrotua legen bezala, da, traizioa, txikiketa, mendekua, interes ekonomiko zeak, eta non dago giza duintasuna. Eta orduan, Erdi Aroko zalduneriak biltzen zituen giza duintasuna. Eta borroka egin behar bazuen, aurrez aurre egiten zuen borroka. Eta Artur Erregeak eta hauek ez, zintzo eta gaina ideal batengatik egiten zuten. Horregatik eramandutara, eta naiz gero bi banduentzat garsotau zaldun egiten du, Guen Artur Erregearen azken zaldunak egiten du, zaldun egiten du, hemen etortzen da honen eta parra egiten dute denek. Baldarra hau, zaldun, baina naiz izan, hori gorpuzten du horrek, alegia, bakezaletasun bat, zintzotasunaren simbolo bat, dan parra egiten diotena, berarekin zitzen du, hemengo alkate da, eta berak saiatzen da, batekin da beste egin gainak hasten direnean alkarrekin, aiztuekin da borrokan joaten da, harrapatzen du, zarpatik eta eramaten du, atzeratzen ditu, eta orduan, horregatik egin dut joko hori. Beste modu batera ere egin zitik, baina nola neuzkan lehendik amuak bota eta Artur Erregearekin eta berez joan zaitorrean. Agian idazle realista baten ikuspuntutik hori onartezina da, eta zehaztasun historikoak, baina literaturaren ikuspegitik behin eta berriz egin den. Denbora mitikoa, denbora historikoa. Biakin jolastu. Badago ez dut pertsonai bat, niretako ez dauka oso papel handia, baina izugarrizko indarra dauka eta da Martina. Aramaioko Andra, Panikoten ama. Martina da haurdunaldi bat etetzera behartzen dena semea. Gero oso nahi bazu kontatu, zer gertatzen den, zer agindokan semearengan horrek. Baina aparte, esaten duzu, berak, emakume horrek agintzen ditula heriotzak, ez boterea dokan, eta inkluso pertsonai horren desagertze momentua be oso indartsua da novelan bertan. Eta zu nola imaginatzen dituzu sasoiko emakume horrek? Ikusten dituzulako? Emakume mota bat. Emakume oso bortitzak, nik amona bat izan nuen, oso indartsua, gure matriarka. Etzan Martina bezala gaiztua, onpuska zan, baina jartzua, nik harakorik. Basarriko lanetan, bera zan. Orduan, hori Euskal Herrian ez dira bat eta bi izan. Eta hemen matriarkatuaren zantzu batzuk ere bildu dira. Baina horlako egoera batian, emakumeak gaizto paper hartzen duenean, iristen da oso barrura. Martinaren kasua, eta da, semea hain bortitza eta hain violentzia zalea izanik, semearen gaiztotasunik gainditu egiten du. Bere seme propioa, emazteak, ez daki seguru, berea ote den umea, eta orduan, sorgin batekin belarrak lortu eta bota arazi egiten du umea, ez? Bueno, sartzen diote janean, galtzen da unean. Eta orduan, horrek semea gainberak dakar. Eta semeak, Juanikote hain gaizto egezen,
negar egiten du eta depresio batean erortzen da, eta beraz, hor badago oraindikan, astakirten horien indarra baino, indar latzagoa ez, eta beste zeme zaharren ari eta nola esaten dion hau hil behar du, ez dakizan da. Bai, zera hori, personaia hori, bueno, eta uste dut gure artean horrelako gauzak entzun eta zeindakoan ez gainera, ez hola baserrietan eta dominio hori dagoenean, lenguan ikusi nun, TV2 zen, eta zuten Los Montoya y los Taranto, eta pixka Romeo y Julieta, baino hijituen artean. Eta zera hor amaierako estenak dira, karagarriak, violentzia lehartzen da, eta ama aida esanez, aman garrasiak entzuten dira. Mátalos. Bueno, bukatzen duzu, zera, izoztuta bukatzen duzu ez, pelikulan. Ama hori gaina maitakorra zen gainera, zen pelikula horretan. Baina, reakzio biztera horren aurrean, eta orduan pixka bat, horrelako personaia bat agertzen da, ez du paper luzea, baino, hola, labana bezala geratzen da, nik uste dela. Hori atera egitzen zen, gehiegi planifikatu gabe. Eta beraz, sorginkeriak egiten ditu. Rito batzuk, asunekin. Hori dokumentatuta daukatzu, bazenekien. Ez, hori, asunak erabiltzeko fregaketa hori, ezaguna zen, baina hau hain behar etzan egiten da. Gogorra da, eta gaina ez du hain bat ere esaten ez, kasu honetan. Baina, hori, asunen hori, sorgi, eta zendakuntza naturistetan, eta hor, bildu zituen Barandiaranek zendakuntza eta sorginkeria lotzen zituen material batzuk. Egin nuen bi artikulu baina, Unibertsitateko lehenengo urtetan, egin nituen erizaintzan ibili nintzenean lanian, bi artikulu horretaz, eta holako ez bakarrik baizik gero jar simboloak eta erabiliz eta animalien zeak. Bueno, gero beste gai bat, lantzen dana da, kontrabe da bipolarizatuta guztiz, Euskal Gizartea orokorrian, baina gu ditugu bi alkate, danetik bi, gure administrazioa zazoi hartan bikoitza zan guztiz, baina sortu dituzu hainbat alkate, hasiera baten, okorrespanan Pedro eta Juan kartzen dien bizitzan. Pedro Bañez da. Bata begarratara, bestia langotara bakatu, bestia oinaztara, eta ez di ondo moldatzen. Eta belaunaldi beherekuak dira. Eta gero agertzen da Gartxot. Eta Gartxot eta Juan ez dira belaunaldi beherekuak, baina biak saiatzen dien etengabe novelan bake hori bilatzen, ezta? Euren bizitzan irauten daren bitartian, eta zuk uste duzu nik hori ez dut ikusten kontrabeko gizartian herrialdean, eta zuk uste duzu hori posible izan algo zara? Nire novelan, bai. Ez, nik hor bi elementu daude, eta hau kontuan izan batetik. Pedro Bañezi seme hiltzen diote, horrekin hasten da. Pedro Bañez ere gero hiltzen dute, eta zera Juan Ortiz dago horretik begira mendeko gozatzen. Edo ekintza horretaz gozatzen. Baina buelta oso latza du horrek. Alabari etxeari zu ematen diote, beha justu irteten da, eta alaba gelditzen da desitxurak da. Nik hori baliatu izan dut, horrek behintzat digunduko, altzin pixka bat. Ekintza hori baliatu dut, gero beste garsoten, tipo berezi bat, korbista bat, zer gabe, eta orduan, biak topatzen direnean baten esperientzia horretan bestearen xalotasuna elkartu, eta iruditu zait novelan
novelan posible sinesgarria dela hori. Egoera historiko hartan, egin beharko zituzten baita ere beren zeak, konponketak ze bestela lehenago suntsituko zen, ez? Baina, nik horrela egin. Seguro asko izango zen, asko zehotzagoa eta formalagoa izango zen bere garaian, eta ionaino eta gero Eliza tartean da puntu. Momentu batean geratzen dira aurrez aurre begira, borroka egin ez egin, eta emakumeak eta Elizak apaizak sartzen dira tartean, eta joaten da jende guztia jau, amoren eman da, eta biak geratzen dira elkarri begira. Baten emazteak eramaten duen arte bat ez, hori elkarri begira. Oesteko zea bat ematen du. Baina, oestetik izan du honek. Bai, ikuste ban. Bai. Hori gure herrian, oesteko zea bat gertatu zen gure herrian, gerra hurrian. Ia, etzan ezer gertatu da. Desafio egin zuten komunista batek eta zera nazionalista batek alkarri, tabernan, gerra hurrean. Eta hilingo, eta bihar 12 plazan, potroli badeken. Eta zatu zen bat, eta gure osoak esatzen zuen patrikan pistola zerra, bazikila. Hola, eskoa, patrikan zuen. Eta zatu zen bestea, eskopetarekin, frontoian, elkarri begiratu, begira gara mentzila. Gero bueltak ebideo mentzan eskopetaren frontoian, eta gero berriz ospa, da etzen ezer gertatu. Baina, duelo, euskal zea, bi horiek, eta hori gertatu, gure osaba kontatu eta zea. Eta gero dauz emakumeak, berriro be, emakumeak lagun. Beti lagun, eta beti elkarri laguntzen dira, beti Martina eta salbuespena, ezta? Eta desfiguratuta gelditzen dena bai beti hor... Zean, kofradi hortan, eta pixka bat... Laguntzeko prest. Elizarekin lotura... Monjak agertzen dira berriro bebe bai hor, giro horri. Zuk uste duzu, zure novelan, emakume horrik egongo espazien, egongo zela, inbeste gatazka, eta inbeste pakerako gogo? Ja, gatazkak nik uste baietz ez, gatazka bai. Kontua da, gatazka horiek novelan, historian, itogarri bihurtu zen besterik gabe. Irten biderik gabe geratzen dut, alkarritzen dute, hori egiten da, kaballeria, elkarri, baina irakorketa humanoa oso zen ikuste. Eta emakumeek ematen diote irakorketa humanoa garatzeko bide asko zabaltzen dituzte. Zer da ume bat edukitzea, zer da karren horrek, zer da ikuspuntu magikoa, sorginkeria, baina sorginkerian atzan kultura bat dago. Eta zer dan horrek dakarren beste ikuspegi bat, ez da bakarrik interesateikoak, beste zerbait, beste indar batzu daude, naturan. Orduan, hori ematen eta Elizarekin batera noski, eta garai hartako lehen humanismo zantzu batzuk hor monja joaten den neska horrek beste egarri bat duka. Ez du nahi, giro hortan da. Eta azkenean, Guevarako jaunak ordaintzen dio, dotea ematen dio, eta Frantziako komentu batera joaten da, badira beste mundu batzu. Horiek dira, emakumearen papera, alde batetik protagonista da historian zehar, baina badira simbolo ere. Kasu honetan, simbolo ere badira. Horienan, hoen esan ditudan horien simbolo ez. Bai bake, bai beste irtenbide bat, beste mundu bat. Horien simbolo gisa jokatzen dut gizonezkoak, gasoetzen duta nola daude danak ez. Hori ikusten da beste pentsamundu molde batzuk daudela, ezta? Mundua zabala dela, ez dela bakarrik gure inguruan. Bai, San Vicente Ferrerrek ekartzen abena, ez? Hori da, San Vicente Ferrer, ni harretuta gelditu nintzen ez. Hori irakurtzen daukan gauzak, baina Vicente Ferrerena ez.
Eta hori irakurri honek, esan nahi, dia dauka historian bertan hori posible izatea, eta jendea menegar ez da egon zela izan da. Orduan, hortik tiratu dut asko, noski. Eta emakumeak izan dira. Eta hala izan omen ziren, batez ere emakumeak hori kofradia hori eta bultzatu zutenak eta... Ez bakarrik horretan, Urdinaren kofradian be, emakumeak. Eta Urdinaren girua, herriko girua, ani betik esaten dut, saiatzen garen hurbiltzen. Iten ditugunean bizita gidatuak eta zenolako girua bizizan erdiarko eta Hamaseigarren mendeko arrasate. Baina ez dugu zainduko inoiz, garai hortako arrasate. Eta nola ikusten duzu Gartxoten lan hori bere Urdino lan, torten nian inglese, eta eskatzen dutenean erakin jutia hemengo teknologia hori ara irakastera. Hori, zean, niko oso posible ikusten dut, baina, badakit benetan etzela gertatu hori, baina oso posible ikusten dut, ze halako berez fama handia omen zuen, zean, Europan, Urdin honek. Eta hori, posible ikusten dut, haiek nahi izatea hori ematea. Gero, batez ere Bilbotik eta garatuko zen izugarrizko harremana, ez ba, nik Monteskutik jarri ditut, gertu xago. Berez, hemen hori lan hori egintzuna Europarekin Bilbo izan zen, noski. Horta, horretu izan izugarrizko garapena. Baina hemengo Urdinolak Euskal Herrian, gure bailaran ere izugarri garatu ziren. Gara jartan, da gero Felipe Bigarrenaren izan hort armadaren zaiteko, eta Urdinolak sortu ziren baztertu ziren. Gipuzkoa guztin daude, zabalduta edozein herritan, gure aduna hain txikia izanik, badukagu baita ere Urdinola, mendiaren atzian, eta esaten dute, eramaten zutela, errekantzea, hori araño, eta... Bai, hemen baita. Hemen bai? Altzola. Altzolan, Elgoibarren, Altzola portugesa. Barrukaldeko itxasora ertzetik, 15 kilometrotara kargaderua da. Eta izugarrizko merkantzia trafiko handizia egon zen Deba ibaian, lehenengoko... Horretatzea. Eta faltan bota izan dut gauza bat, ez da adibidez. Arrasteko erreketak bukatuko da gizarte batekin. Eta gero datorrena eragarrixea da, baina nik uste dut, sasoi horretan ez, 300 urtetako gorabehera sozial eta politiko horretan hiribilduak sortzen die. Eta hiribilduak sortzen die, nik uste dut, estrategikoki, eta Mondragoi sortzen da lekuan bi jaun oso importantien muga lurretan daudelako, eta hor dago erregian kontrol hori, ez? Erresuma, nire ustez beti izaera ekonomiko hori ikustza, altzairu gintzatik datorren kontrol hori. Eta faltan bota izen dut hori, ez? Ez da agertzen inun gainetik dauen beste podere faktiko hori. Amairan pixka bat, gaztelako erregea etortzen da, eta horrekin amaitzen du, eta ez hori ez dago garatu, alor hori. Agian bigarren novela bat idazteko materiala zabitz gordetzen. Ez hori, baina polita litzake igual jauntxoengan gehiegi oinarritu beharrean, oinarritzea burgoa edo hiribilduak garatzen zituzten indarretan, hemen eta beste Bergara eta beste hiriak nola sortuz joan ziren. Eta azkenean hori Europa osoan feudalismoaren eta burgesiaren sortzen ari zen burgesiaren arteko gatazka izan zen ez, eta hor azkenean eten hemen erreketa batekin eten zen, baina beste leku batzuetan Espainian da erresuma bateratuak sortuz, hor daude egite, azkenean lortzen du, Euskal Herria bere ganatzea, hor galdu zen
balizko independentzia bat, ez du zer ikusirik gaur egun esan daitekeen zea batekin, estatu batekin, beste zerbait, baina beste erresuma baten. Eta niri beti atentzioa eman dit, ze fidelak izan garen euskaldunak, gaztelarekiko ez, gero Amaiur hartzeren lagundu genion, ez? Gipuzkoarrak joan omen ginen, Nafarroaren kontra eta hori baina hori beste historia batzu dira, badira, novelatxo batzuk ere badira. Amaiurri buruz eta badira novelatxo batzuk. Gero, girotzen duzu, Mondrauen, giro paketxu bat, eta gartxotek lortzen dabe, oso giro baketxu bat, baina horrek tirabirak sortzen ditu eta jasotzen duzu ez. Bando berekuen euren artean badituztela izugarrizko tirabirak eta inkluso inbidia sortzen dela ero, tensioa, inguruko bergarakoak arrasateko egoera ikusita, ero Aramaiokoak eta zerbaitzeko ez dozu zabaldu hemengo bake egoera? Beste herritara. Hemen zentratu nahi nuen, hori bai, hemen zentratu nahi nuen. Besteak dira pixka bat, beste herriak iei ez dira agertzen dira pasatzen direnean handi. Baina dago Arrasate, dago Gebarako gaztelua, eta Oñati ez da deskribatzen, eta dago Aramaioko Jautxoren dorrea edo gaztelua, delakoa, eta gehiago ez, zentratuta dago guztia Arrasaten ez. Eta bai bestea badira, eta pasa egiten dira, eta Elgeta ez dakiz zer, eta gero Bizkaia joaten direla, hori bai baino berez protagonismoa ez dute historia garatzeko. Zergatik, hori hemen zentratu dudalako, eta batez ere Arrasateren erreketan amaitzen direlako zea guzti horiek. Nik bota ditudan ari guzti horiek batetik eta bestetik botan hemen juntatu dira eta azkenean. Bai, pakegiloa eta bai, baina gatazka etengabe dago, eta horiek gasotori horrek etengabe bili behar du zuak etortzen, ez? Jendea gelditzen, eta orduan benetan olakorik ez da gertatzen, nobelan gertatzen da. Mendekoa ez, mendekoa, lehen da berriro, eta gero bebai, behikutu odoitxua, ez da? Iungo komplexu bari deskribatzen dituzu hor, iketak, lekua moztu, begiatara, alta bestia. Horrelako borroketan ez dago zerarik. Tiro bat ematen duzunean, gorrutira, erortzen da, baina aurrez aurre eta sartu behar da, labana, ezpata, lantza, gezia, pixkatu baina gezia, zain urruti, eta orduan oso gertuko zaik dira, borrokak dira, odotxoak dira, eta lepoak, kontu horiek, badu pelikulen zentzu bat, kasu batzuetan, horrelako pelikula batzuen zaik, baina uste nahiko realista dira, gertatu ditzen, batuak egin zituen arrekoa moztu, ez da izartu, eta zen. Gero dauk beste une bat, guri ez ditzen gaku erdiaruan jainkoaren presentzia, betiko biziarena, eta gartxoten ez barkatu Juanikoten anai nagusia hilda gelituko da Gebaratarren torrian, ez da? Eta gorputz hori inorkestu jasoko, bidaliko dute, ez dakite bidaliko dutela, erreka bat iten dute, ze frustrazio dan familiarentzat ez eukitzia gorpua eta harritu nabena da, ez duzula aukeratzen Eliza gorputz hori eosteko, aukeratzen duzu etxia. Etxia. Bi joera egon ziren, garai hartan, eta oker ezpanago. Batez ere baserrietan, eta nahiko berandu arte egon zen, eta joera izan zen, etxean
lurperatzea, eta bazen leku bat gainera lurperatzeko, eta zen, guk itxuzura esaten dugun, telartuko itute itogina, guk itxuzura esaten dugu lerro guztiari. Itogina da bat, itutea, eta itxuzura lerro guztiari. Horrek egiten zuen lerroaren eta paretaren artean zen lekua zaiteko. Bueno, nik horri tiratu diot eta ekarri dute zera ez. Pixka bat, eliza badago, baina bestaldetik badago Gidoztatik kanpo. Jaun alzate badago, bestetik, izan nahi zera horrekin, joanik kanpo bezala. Beste indar batzuk oso zaharragoak diren ohitura batzuetatik datozenak ez. Elizarekin hainbeste lotura. Hori gero lehertuko zen, zeran, inkisizioak indarratu zuenean, bi horiek talka gorra egin zuten. Nik hola utzi ditut, hortan ez dut gehiagia da, gertaera bariatu dut eta parrafo batean, puntu ez dut, eske beste gaina lareun horri alde beharko nitu, eta... Bueno, sekuela eta prekuela lako. Hoi da. Ez dakit dinor animatzen da galderaren batero egitera. Dana esan degurta. Zuk esan duzu, itxufin pehian enterretaziela pertsona nauzixek. No sé. Eta umean, no? Ume jaixotezienak hile ero oinau arte, baserrizetan. Baina nik hori umiena bai, banekixen, zelan bautizau hariko zen, da leixik ez zituen onartzen, kristauak ez zienez, hori, baina oinau arte. Gutxi arte, bai. Hor, nik ulertu da, ez eta zuzen baldin manago. Hori zan aspaldiko leku magiko bat. Pareta, etxeak izan du indar magiko bat, euskal tradizioan etxeak izan da. Etxea izan da gorputzaren simbolo bat, harimaren simbolo bat, familiaren simbolo bat, leinuaren simbolo bat, babesa, eta leku magiko bat, indar magikoak etxean. Eta orduan, hori, zera hori, etxea ben, ia aura bat baliz bezala, ez? Gorputzaren aura bat baliz bezala funtzionatzen dut, eta hor, dakidanez eta bar, zan enterramentu leku bat, egosketa leku bat. Umeena duela gutxi arte, eta okerrez banago, agian, zan, nik uste lehenagotik zatorren ohitura hor sartzeko. Edo beko zutan, bai. Baita. Zukalde inguruan, beko zuan. Eta imagineto, aspaldiko, hor mendian, ez da, harriekin da zea egin, eta gero ja etxearen... Etxeak simbologia bat hartzen da. Simbologia da. Batura, baina. Eta arbasoak etxearen zea dira, soka bat da, eta soka hori etxe urtan dago, arbaso hemen importantzen dira eman zailo, arbasoi, eta Bueno, gero da beste detalle bat, ez da? Gebara eta arranki txikitan gaixo, ilustratuak. Zien. Ez dakigu gaixoak, ez? Eta... Bueno, gaixoak jarri ditu, kontrastean. Baina, bai, Neko eta Juanikote, esaten duzu, baten esaten duzu txikitatik ama zurua zara, Gebaratarra, baina benetan ama zurua dana da bestia. Bestia, baina gaiztoz, alegia, amazulo, Gebarakoa zan amazulo, pixka gaixo bera zelako eta amaren babesian da zitakoa gero gogortzen da. Eta Juanikote noski, hasta que tena zegoa, amaren ospin guztia lorgatzen du, eta bera gorpuzten du. Azkenean, pixka bat
badu bere izara eta bere egiten ditu eta erretzea bea etorriko da. Baina badirudi, oraindikan ere, amaren mamuak, amar hildakoaren mamuak gidatzen dula, oraindikan ere, hor di joanean bere ezpatakin. Erre dezagun arrasate ez da, hor di joanean, atzetik ama izelo da ez. Zentzu horretan ez, amazulo da, zentzu horretan ez. Eta gero nik uste dut, kontrabetaren dako erokorrian, gaizto maltzur ikuspuntua daukana da, Iñatiko jauna, ez? Aramaiokua gelditzen da hor, gure historian biliten da, ez? Horre malako errebali inguruan, eta guk uste dut, gure subkonstiente kolektibo horretan, Iñatiko jauna izen dela beti... Arrek errezen da? Baina zure novelan... Bai, nik aurrena besteak provokatu du. Nire novelan, aurrena besteak provokatu du. Eta gero gaina, ez Iñatiko jauna bezi be seme, Viva la Virgen hori, orduan horrek hartu du, zea, tropen ardura, eta horri bertor. Joaniko den kontatu, txikitzen du dana. Eta bai, bueno, zera, lizentzia hori hartu dut. Ez baina, esaten dut, ikuspuntu historikotik egundoko haustura da. Bai. Ez dakit zuetariko beste inor irakurri badau sentsazio berdina eduki da, baina ez da? Bueno, Bai, badago haustura ze nik egiten dut aurrena provokazio bat. Eta gero, zera ez. Orduan, bueno, pre-provokazio bat ere badago, gaunbotaren artetik. Eta orduan, zera, nolabait aitzakia bilatuz bezala, hemen sartuta txikitzeko, ez? Aitzakia bat bilatu. Benetan, igual. Bueno, biharno, nik novelan biharno. Eskubidea duk. Ez, askotan, realitatean gertatzen direna zuk kontatzen hasten zea, eta ez dago modurik ulertzeko, errealitatea ez da izaten, zea, koherentzia bat duen zerbait, errealitatea gertatzen dira eta puntu. Esplikazioa bilatzen hasten gara, batzutan topatzen ditugu, beste azutan ez, novela batean koherentzia eman behartzaio da nahi, eta trampatxoak egin behar dira hortako, trampatxoak historiari dagokien. Hau ez baita, historia erakusteko novela bat. Ez nago gaduz horrekin. Uste dut izaera pedagogiko oso amisa dukela. Bai, ze pentsatzen badugu, zein dan, benetan, liburu honetaz baliatuko dan pertsonan perfila, eta nik ikusten dut hor jende gaztia bat ipat, ero novela erraz irakurtzen da, novela nahi dabena disfrutatzekoa, ez? Baina, bueno, suposatzen dut, pertsona nagusi bate beste literatura mota bat irakurtzen dagoela, eta ez bakarrik literatura, lan, ensaioak eta bai. Orduan, pertsona hori beste jatziagoa dago. Baina gazte bat, gerturatzeko kontestu sozial eta historiko horretara uste dut bai dala oso aberatza. Eta bai uste dut daukala ez lehen esan dututena, izaera, bakezaletasun izaera hori, eta gaur egun lehen esan dutut, nik irakurri nuen azkenengo pasartia, Siriako azkenengo eraso hori gertatu da nunian, ez da? Igual Sirian beharko zituzten gartxot moduko pertsona batzu, Sirian eta Lokanian gure munduan, ez da? Holako beste batzu. Ez dakit. Eta bai ustot hurbiltzen dauela sasoi historiko batera, zabaltzen dagoena emakumea gizarte horretan eduki dauen perfila, emakumeen buruz oso gutxi dakigu eta baina hasi gara ikasten. Eta ez ziren zordina, ziren belarre eta kontu horretaz ezagutzen zituzten pertsonak, bizi dena beste giro baten ezain publikua agian, eta bai elkarri laguntzen, erditzen beti dauz emakumeak, da ze momentu gogorra dan hori emakume baten dako, eta guzti hori nik uste dut nahiko ondo jasotzen dagoela, emakumea bizi daben bakarra dia, ez da, Elbira galtzen dabenean umia, erdi hilda,
eta gero Martina laguntzen dabe, nahiz eta bera izan atzetik ibili dan, ezta? Orduan nik uste bai hurbiltzen dela sasoi historiko hortara. Baina beti fikzioan, esan nahi dut, hauek aitzeki politak dira, nik uste dut, zean, batxilergoan adibidez, batxilergoan DBH, historiako irakaslearekin, gero, erkarketa bat egiteko, klaro. Hau novela bada, ardezagun, zera ez, historia ikus dezagun dokumentu batzu, zer gertatu zen benetan, eta seguru asko balada bera ere, historialdetik ez da izango erabat fidela. Jasotzen dira zantzu batzuk, baladak hartzen ditu gauzatzuk, segun ze aldetako tiratzi zuen, eta orduan, hori gero dokumentu historikoak izan ezkero, landu egin daitezke gelan, eta ikusi adibidez, hemen jartzen dira gauza batzuk emakumeena, baina gero, benetan badauzkogun ikerketak, hori aztertzen dutenak ez, eta ja beste ikuspegi batetik, ikuspegi literarioa normalen, eta poema bat, balada bat, novela bat, izaten da hurbil, sensibilizazio zera bat, elementu bat izaten da normalean, eta psikearen beste arlo batzuk zabaltzeko. Gero, adibidez, nik matematika erabiltzen baldin badet liburu batean, hortik gero matematiko baten lanera beste jauzi bat dago ez. Orduan, hori pixka bat historiarekin ere gertatzen dara, historian gile baten ondo, historia erabiltzea oso arriskutsua dela, ez? Baina, hori psikologia erabiltzen dugunean bezala, nobelatan psikologia erabiltzen dugu, gero psikiatra batek hartzen du, eta berak ematen dizkio bere bueltak, personaia fikziozko hori, benetako batien, auta, gehiago ez da. Hor, zeak egiten du, Jon Etxaidek egiten du gauza bat, derak ere historia bere modura kontatzen du, eta azken batean pixka bat gaizto eta txintxo moduan bezala kontatzen du ez. Baina egiten du gauza bat, berak iturriak dituenean kontatzen du, eta iturriak ez dituenean markatu egiten du. Berak egiten du novela historiko-historikoa. Eta kontatzen ari denean, zuloa agertzen zaionean, zulo bat, hau bete beharra dukat, eta hori aipatzen du, berak asmatu egiten ditu gauza, baina hori markatu egiten du. Berak egiten du, historikoa. Eta gailentzen da, historia. Nire helburua ez da hori izan. Fikzioa izan da. Baina, beste modua da. Baina, hasiera baten, jarri zirenean, hau idazteko ideia garatzen, izaera pedagogiko hori ja buruan bazen? Hori berez atera da, beretan, nik historia bat nahi nuen kontatzen. Kontua da, urte asko daramatza dela, idazten, gaztetxoentzako idazten, eta gauza batzuk, gero hemengo gatazkaz ere idatzi du, helduentzako batez ere, gaztetxoentzako ere bai zerbait, eta orduan nahi gabe, eta pentsatu gabe, eta planifikatu gabe atera egiten. Sensibilidadeak ateratzen dizu hori. Izateko erak, eta ateratzen dizu gai hori, eta garatzen dizu gai hori. Ora, txailea zein den galdetu diozunean Arantxa, elkarren elkartu ginenean novela helduen arloan zuten? Helduen arloan daukate bai. Bai, badu dira. Danontzako, baina du, esan baina ikusten du, oso gustora erakutzen horra da, oinaporretan. Bai, hori, bai, ala jarri dute. Eratik, bueno, beste galderaren bat bada, novela erreketan bukatzen da. Bai, eta gero zera, monjaren alabatzakoa edo alabaordeko hori monja joaten ez da. Ja,
baina badira beste mundu batzuk. Nik utzi nahi izan dut esperantza kutxua. Bere zeran gogorrean badira beste irtenbide batzuk. Nik uste hori izan nahi izan dut behintzat. Eta uste dut jasotzen gara uste dut. Nahi behintzat igandeko kritikan jarri zuen. Ni ez dut irakurri zuen liburua, baina bai irakurri dut Igor Martinena, ikutzen dagoela bebai pizkatxo bat, Totirena bebai, eta beti gelditejat ze pasatzen da erreketan ondoren. Beti gelditzen zarete hor, eta zer gertatuko esan ondoren, hori pizkatxo bat, eta hiruro tokatzen duzue hori pintua, erreketa, eta gero zer pasatuko zen, eta konponduko ziren, suposatzen da bai, hemen gaudelako, baina nork hartu zauen mandua, nola begeri urte zuen, bata bestearekin, edo betik hori, zalantza dukide. Errisa da Kiskaldita. Kiskaldita, baina hemen jentia gero zer, nola konpontu ziren. Handi bat ezagertuta. Kortiak ezin dago onartu hemengo altzairuari geratzea. Ezin dago. Hemen egingo zen, esfortzua, herrisa berriro eraikitzeko, jendia ekartzeko ona, berriro populatu mira hau. Así que gara arrasatea Raquel Gixek. Asko oinatitik ezin da. Azken, bai, asko, nire familizen kasua hori da, antzadan ez nire jatorrixa oinatitik dator. Asko, claro, oinatik naukien jauntxua, bere legiez, eta gero, etortzia hiribildu batera, beste araudi batekin funtzionatzen dena, kontzeptualki aske bizidienak, jauntxo horren morroitzapetik, asko kia zinuzaren hor, belaunaldiz belaunaldi. Eta gero, zue bai jasotzen duzu, hasieran, Pedro eta Anderria, sartzen dituzte hemen dituzten ondasun lanak, esaten duzu diela herriko aberatzenetatik aberatzenak, baina euren errealitatea txikitu da euren semian heriotza horrek, eta doiez, gebaratarren gana, euren bandoko buru, laguntza eske, zerri baten euren eguna bukatzeko, ez da, gure bizartia errentero zuiz izan gare, zerri. Eta orduan mugimendu oso uste duguna, baina handixo bat egon alzan familietan etxez-etxe. Beti be, familia bakoitzan egoera hobetu nahian, ero okerrera juten zanean, alokairu bajua bihar zan beste etxe batera. Orduan, eta horrek ekarri dena, baiaren artean gora berak, eskoriatzen hasi eta bukatu sangruentzen. Eura gaukien harremana kanpoko jentiekin asko, zan nahi dut, eroz. Ez dakik garai horretan, Sevillakin, ero Nantesekin, ero... Dana. Baukien euren harremana, ez? Orduan, norbaitzuk hartu biko testigu eta errixi altzetan nazi, eta negoziukiten nazi. Bai. Ez dakigu. Bueno, jente bari galditu zen, bai. Baina, baten batzuk galdituko ziren, o... Bai, gongo ziren. Hemen zutia badakigu errisa erretzen zanean, adibidez, Olarteko kantoia oso estua zen, eta bi pertsona ezien pasatzen errekaraino juteko ura ekartzeko zutia matatzera. Etxedanak ezien ezingo burrezkoa, ja 15. mendian, batzuk egungo ziren arriskuak, eta horretan gutxien ez egitura zutiri mantenduko zen. Orduan, hori berrera ikitzia be erraztasunari kareko zitxun. Eta, jende dana be esan hilinko, noski. Orduan, hemen gelitzen dienak, hasi biharko die berrera ikitzen dana, eta ekarriko dituzte euren zeridiak eta euren zen. Eta, adibidez, baina iztarrak, eurak esaten dabe, euren kondairan, zelan erretzen dabe, Bedoñan okien torretxia. Ni beti pentsatu dut, kondaira horren dauela irizpide ekonomikoa berriro be, Mondragoko bilano itxen dienean,
dituztelako mondragoetarrak merkataritzan aditzeko dauzen privilegio fiskaldana. Adibidez, portatua ez ordaintziana, eta ez importanti esan, hori espagetia atzera eta aurrera ibiltzeko orduan, zure burdinaz. Baina honek, tokie sorterrisa bedoina. Mondragoen, hiribildu barruen daz, erreten danean errixe, ero dauzen mazerrixan ere euren burdinolan uri barren. Takigu. Ez takigu zehatz-mehatz ze egunetan gertatu zen erraketia ez. San Juanetan, ez? San Juanak. Edo ez. Bueno, ezkerrak literatura daukagula. Zer ez daukagunean hori geratzen zaigu. Gero, Gaztelako erregeak ere egingo zu lindarra hemen bultzatzeko, ez? Ni erreflexionerako, ez da, pentsaizue, agintzen dabe, botatzia lehenio ero familia horrek dituzten azpiegitura defentsiboak, torre etxeta bat, baina sumertzegi dorri oinetik hor zuti da. Orduan, zerraitzeko hori ez da pera botatzen. Zute hori bultzatu dauen leinuan buruan etxia izen da, oinatik etxe hori zuti geratu da. Orduan, hor gauza asko be, ies etxe jatu. Segurazki horregun gozan, atzetik, beste akordio, ero beste... Amazbarren mendian ez horren beste, baina Gaztelako erreinua da bilenean, Gaztela ero Nafarroa berdin dozte, mertzenario funtzioa dauke bebai leheniunetako buruak, eta ja, Gipuzkoa Gaztela zatixea danian, 1000 urtetik aurrera, Nafarroko erregiak eskaten dut oinatiko kondiai, eta ja ez da bere morroia, bere basailua, eta Gaztelako erregian basailua, eskatzen dut bezua gerran fateko. Eta egun itxen dut oinatiko jauna, 3.000 soldadu diela, Arabakubak, segurazki gugez azoi horretan Araba ginen. Eta 3.000 pertsona mugiru ziren hemendik Valentziara, ez dakin nora, borkatzera, Nafarroan erregian alde, konkistatzeko hango lurra. 3.000 eta zenbat biztan leuken arrasateko? 3.000, ez esaten dut, Arabako biztanle, Baitzen esaten du zenbat biztanle bizizien. 2.000 ero. 1.000 inguru. 1.500ean, 2.000 asko jota. Eta Mondrago herriaruan da oso herri populatua. 1.000 euren urtean arrasatek 1.000 biztanle zituen. Estimatzen da, 1.000 urtean Gipuzkoa osoan 10.000 biztanle. Gaur egun Mondragoen populazioen erdisa. Gero horra hasi dira induzketa arkeologiko berriak agertzen, eta orduan hori gora bera handixe dauz. 1.500 urte, 1.450 urte inguruan estimatzen da Euskal Erkideguan, ez Nafarroa ez dakit, datuak, baina Euskal Erkideguan herri populatuena Gasteiz da, merkatu dauko oso merkatu importantia eta horretik be oso hiri importantia izango zen, gero Donosti portua gaitxik, gero Oñati eta gero Mondraue, Altzairuan negozioa gaitxik, gaur egungo erkidegoak okupatzen dauen lurre esparruan, 4. herri populatuena uste da dela Mondraue. Orduan, olako gizarte bat egotia bipolarizatuta, oso egonezanak herri barruan izango ziren egunerokoak. Oso komplikatu itxe jaku guri salto itxia mentalidade horrera. Bakarri pentsamenduan aurreratu duguna, horrek gizaki kontzeptua igual asko uniokan jabetuta besta bekiko. Zer dan gizaki izatea, eskuidea, guk oso onartuta dauzkagunak, ez? Orduan ez? Bestela, horrelako mendekuak, ez ziren gertauko. Eta lapurretak, 1456an egundoko burdin lapurreta bat dago. Okerrezpanak guztoko goratzen dut, baina okerrezpanak baineztarren burdinola batian. Orduan, Eta nora eruteko zen burdina hori?
Karri dakigula. Gabez pasatzen. Eta gero novela jasotzen dena, negozioa dago, ez dakigu noiztik, baina kanpoko jendia datorrena gure burdina erostera. Eta oso burdin importantia da, entziklopedian aipatzen da. Nire bedot eta da Lambertek, burdin horren krisialdi xean da benean, baskongada da bienian horra, zer gertatzen da honean, guazen ikertzera eta guazen unibertsitate bat garatzera gure ondasun horrek aurrera itxeko. Eta gure ekonomia bera eskuteko zebestela pekutara goiez. Eta eura die, Peña Florida Toledana die burdinoen jabiak. Eta eurak badakiz, oso altzailu garrantzitsua zala emango, sasoi horretan. Ez dakigu, ikertu zeben. Itzen dituzte elkarrizketa jakitzeko zelan itzen zen el acero viejo de Mondragon. Ez dakigu zelakua da altzailu hori, ordurako galduta zaben teknologia hori. Bakarra da antzadanez, Mondrago zuan, 18. mendian, lehengo altzailu etxe zaben burdinona. Orduan, numaitxan agertuko dagoen baten, espero. Igual te llapeien dago. Bai, erosotoren baten, Zema gauza gordetzen dien etxe zaharretan ez dakiguna, daukienak kriston balixu. Guretako, gure historia jakitzeko eta beste batzu inspiratzeko. Eskerrik asko. Zuei. Bazarrez. Berdin. Eskerrik asko. Azken barretik